eski gu saiatze geha, baino, beak ez du nahi, eta esate, ja, eski igual ez du nahi, ze auta hau biziu, eta ez da zure kulpa. Baino, beak ezin du ebitau, eta horratikan berdu bere denboa irekitzeko. Eta emate baiozu, ez bazea juten guztiz, seguru naho esateiet jungo da. Defentsa mekanismo bat bezala, ez? Minuta izan da, eta oan pixat babestu nahi du. Bai, dade alde hartat emateko bina noaino aldan iritsi, ofzea lanean bulnean atzetikan, jozaiten mesua diala gaur egun, bakila gizartea zerran bulnean, baino ez dala atzetik daun guzti, biodako mezuak esaten, orduan, ez dala ere gizartea jartzen pitzatzen, zebaz irikitzen sinisaiatzen naiz, horren atzetikan dago da, zerbait. Nerabeen garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Bulina, hautatua, bakartua eta jazartua izan nintzen. Gaurko Nerabeen garrasiko podcasta ze gaia eta hoxe da, bulina eta ziberbulina, Telmo. Bai, gai oso potentea, batez ere pixate kokatzen azte aldera, suizidio saiakeren atzean, ez, balotutako kauza nagusinetakoa dugu. Badaude alde batetik osasun mentala arazoak, 127 inguru datza horretan, baino 160 baino gehiago nolabaiteko jazarpen baten ondorio da, eta horta, bulina eta ziberbulinaak presentzia handia du, ez? Bai, horrazkenen mito bat kendu berra daukagu, ze askotan egiten deguna da, ume kontuak, tontokeritzat, edo pasatuko da esan ez, eta ez dan pasatzen gauza bada, eta helduok kontua handia eukibar deguna, ze, bueno, esan dezun bezala, Telmo, nerabezaroan eta urtzaroan gehien sufritzen den gaietako bat delako. Eta areagotzen ari dena. Batez ere, geroz eta goiztiarrago edo, lehenago uzten ari garelako, erraminta oso potente bat, ez? Smartphonea bezalakoa, eta horrelako jazarpenak emateko aukerak handiagotzen direlako neurri handi baten. Eta hor baditugu ezaugarri ezberdinak, ez, bulinarekin alderatuta. Alde batetik, ziber jazarpena izaten ari da zitala, hiru ezaugarri hauek betetzen dituelako. Alde batetik, ez da eskola esparruan gelditzen, bai, bulinarekin askotan gertatzen den bezala xe, baizik eta juten ezen tokira joaten aizela, badator nerekin, ez? Poltsikoan eramaten duelako une oro, eta hor da opresio emozional hori oso handia izaten ari da, eta ezin dute deskonektatu hortik. Baina bestetik, geroz eta jende gehiago da jazarpen horren jakitun. Ez da, nere kuadrian gelditzen den zerbait. Oso publikoa egiten den zerbait da. Eta hori da justu nerabe zaroan bilatzen dugun zerbaiten aurka doan, ez? Onartua izatea taldean. Justu horren kontra joten da zuzenean. Eta azkenik, esango nuke identifikazio zailtasun handi bat daula. Ez da, ume hau begi hau belduta duela etxera etortzen, baizik eta zarean gertatzen da. Eta zailagoa da hori identifikatzea, eta behin identifikatuta, ez, jazarpen hori ematen ari dela, nor ari den, edo zein dagoen profil horren atzean, jakitea zaildu egiten da, ez? Asko zer zailagoa da zentzu horretan, beraz, hiru ezaugarri oso nabarmen ditugu, jazarpen mota hau areta latzagoa bihurtzen duena, ez? Bai, eta hemen, zuk esan dezunagatik, horregatik, ze garrantzitsua dan gaur egun egin barko genduken lanketa hori, orain arte ez dana egin, eta orain dikan ere askotan kosta egiten zaiguna. Ze beti hartzen da, edo jazartua, edo jazartzailea, edo ez, eta lanketa integral bat egin bar da, eta guztiak, baina ez da, errudunak bilatzetikan, edo ez, lanketa bat, bakoitzak ikustea nun dagoen zer egiten ari dan, eta ordun benetako, ez, erramientak eman gazte dume horrei, ze hori bestela, heldua rozaror arte jarraitzen du, orduan, benetan guztiekin lantzea, ekaro pixutxua da helduarentzat. Ze hobeda ez begiratu, edo bakarritzati bati, edo gero ikusiko ez gure testigantza, baina askotan fokoa, bakarrik jazartuari bakarrik eukitzea. Eta ez, hemen da biak, eta askotan ere sufrimendua leku guztietan egoten dalako, eta sufrimendu horrei beste bide bat ematen badiogu, ondorioak azkenen txarrak izan beharren asko zobeak izaten dira. Baina hortarako, Telmo, gure ahotsa jarri beharrean, guazen benetan entzutera, interesgarria dan testigantza bat, berak bulina pasa zuen, eta berak gu baino askoz ere argiago, azalduko du zein izan zen bere bizipena. Elkarrizketa. Telmoktanek hitz egin beharrean, gaur benetan iratiri utziko diogu hitz egiten, zeu bai dela nerabeen garrasia,
Irati, kaixo. Kaixo. Onget horri gurera. Eskerrik asko, zuei, eskerrik asko gomidatzeatik. Gaur zu entzun nahi zaitugu, ze zure testigantza benetan unkigarria da, eta zerbait terapeutikoa balima da zuk egin dezun ibilbide guzti hori da Irati, benetan. Eta Telmo? Bai, pixat ja hasieratik ez, kokatzeko gaia, zein zantzan zure esperientzia? Nire esperientzia izan zen, bullyinga jasanun psikologikoa, askotan, hasieran jendeak asko jutzait dakala ohitura fisikoakin lotura. Esate izuela zeitun. Jointzi zuen, zeitun jo horrekin lotzeu da bullyinga, eta ez duela zertan bullying mota asko dula, eta dene dakala min desberdina eta mina garrantzia handia kala, ez da gustatzen olako, konparatzia. Eta nirea izan zen, guraso betianik zantzuak eta ikuste zituzten, balio txite ziatela, edo goza da ditze ziatela txikitan taula, baina jas izan kontua behatzi urtekin edo da, batez mutil talde baten bitartez, eta neska talde baten bitartez. Eta azkenean jarrepen bazan, ez dakit bai kalian, eta eskolan. Eta adibidez, niok hilaro ez da juten itzan, nerik abuz, eta igual behai ez duen, eta esate ziaten saluda, huitea, eta azkenean zor nior konten itzen hain itzan, baina barrutik zamin bat, igual kanpotik ez da nabari. Eta hodako bizipenak. Eta bueno, horretaz gain zeuden beste kuadriak etziatena burdatzen, baina etziaten egon hartzen. Orduan igual kuadrian nahi zuen sartzia bik, baina beste guztik ez. Eta igual gauza horrekatzen etzan lanketatiten, azkenean beldurroi ez, nik uste beldurra bat izala, esken igual berdina gertatzen zaipa, orduan hobeto niola ondo nago, gauko naiz, eta azkenean momentu hortan zume baztea, baina ume horri erakotxe bertzaio, zeba ez da ondo horretik beste bat sufritzen gehatzia. Eta nire gurasoak bullying hortan, neska eta mutil kuadria horren jazarpenakiko saia hauzean alikta gehien egiten, karo behentzako oso mingarria zen egunero ikustian neharrez, nire nahiak esatia gaur egun nire gela sartze zala eta neharrez hau. Eta hoda. Eta azkenean beti zeo zerrekin etorrela. Eta behaiek, karo, alde batetik sufritzen nahi zian, baina indarrakata zituzten, hoi moitzeko, eta hemen zozin berda, saiatze zian beste gurasokin hitz egiten, eskolakin, eta gertu zen, eskolak erramientak etzeskala, egorak superatu intzio da, eta orduan, ezin izan zala konpondo, oneria etzula eukia maiera bat, obukaera bat, hortaz gaine bai errepikatu nun kursoz, baina iragin aukizun, aparte gila ikasketan aldetik ondo etortze zitzaitela, eta gila geho ondo etorri zait, eta hortik aurre ikasketan oso ondo juntzait, salaketa tinun brutala, baina buinak eragin aukizula, zala nahi eta berrintegratzean, eta horrekin. Baina etziaten horre jazartzen egunen bestia bezala, baina bazau da mutil batzuk, komentario itxusiak, bazkaten oroitzapen txarrak, baina ikuadrian are, berdina gertatu zen. Batzuk nahi zuela, baina beste batzuk ez zuela nahi, eta igual zekaten arrazoik. Baina ohitura oigatikan, zuia ikusteagatik, ja etiketa bidak azula, karrik zean bat, nik uste horregatikan, ez. Azken izan zen gauz bat, momentu naban eskala noizian behin, batez, ni herri hortatik dazkat horitzapen honak nire nahiak lagundu zialako bere lagunekin, eta eremate zialako herriko gaztiak asko golkauzian, asko lagundu zien, eta horrekin zin, ezautzia herriko girua, sozializatzia pixkat izan dara beste modu bate bat, zeba lagunak nitun bizi zertan lagunak ukitzea, nire hori nik alea atatzen itzala, dantzaiten, ontal, orduan nik individualki niko atzen naiz, horitzapen batzuk zorion txunezkala, baina aldare segitzezun egorak berdin, zagin, eta beste laitu namunak inoten itzan. Eta zagurasoken nio nahi beti nahi, orduan eskertzen dira nahian laguntza hoi, edo herriko gazten laguntza hoi. Eta baina momentu baten, 2006-en, gurasoak hartu ziguenean eta nahi, zanean nahi hor zorion txuzan. Esan ziguen, bira, zaiatu gehan modu guztita, eskolak ez dazka erramientako ez da ematen erantzun egoki bat, gurason partetik egia da batematekin hitzein zala kasu bat eta batematekin moztu zala, ama batek lagundu zulako eta bere semiakin eta jarri zituen moztuzun. Baina beste gurason partetik, inora zilua, edo ez nire semiako iztuin, edo, karo, nire gaia ez da, nire etzai gertau, ez da biratzen, karo, gehore uste gertatzen zala, nire gurasoak beti konsideratu ditut oso respetuz, eta
normal, a ber, azkenean zugura zoeza sufritzezu, eta momentu baten, ostra, zure alabai, burdatzea etortzea eta da, pues, ez da erresazu goxo hitzeitia. Baina azkenean beti errespetua mantendu zutela, esateko gauzak errespetuz, eta benetan ez zutela eraiki konponbide bat. Bai, ez egoztela errudunen bila, baizik eta zerbait irekin nahi zuten, eta egoera horrekin gelditzea, ez? Baina ez zuten erantzun hori falta jaso eraiek. zalazia hori de, behaik hartzezuela, ale batetik, ez nahi ezer jakine, bestatzuk amurrutik, nik uste zea hori de, nire semia ez da txarra. Eta jau izateagatik ikustela, eiz esaten nire semia gaiztua da. Claro, eta ez da hori. Gaiztua da, eta uste toi gaur egun uendikan gertatzen gozoa da, ez da ondo transmititzen mezuak. Bai, torretikan gure askori kostatzen zaio onartzea hori, eta ez da zure semea txarra dela, baizik eta zerbait egiten didana, eta guazen denon artean konpontzea. Eta guk ez den nahi, eta nik ez den nahi pertsonai bazteruta gatzia. Onari gure zorez, behar interrauta hotia, baino hemen norbait sufritzen nahi da. Eta orduan ze pasatu zan irati? Ze pasatzen 2006? Esan deten bezala hartu ziguenean eatan eta esan ziguen, bira, hau ja ez da bainoa, bakigu Jon zu hemen oso zoriontsu zehala, eta baino irati bertu zoriontsu izan, zaurtzaro bat pasau, ez da laurtzaro polit bat zarautza guaz, bizaberri bat aztea, arrezgatzia da, etxe bat utziko dugu, herri bat uste dugu, eskola berri batea doa, eta bertze bertatzen. Osak, usurbietikan ez, zarautzera moitu zineten. Guau, ez, irati, zuretzako momentu hori? Ni guatzen nahi zituen esan da, ez da gila. Osa, ez. Karo, porque nik esan diat askotan, baina nola ez tezu nahiko ju naiz sufritzen nahi zea. Osa bat, nire txia da, nik etxe hortan ni ez zitu naiz. Herria, parte de sufritu dena, momentu hona azkat, esan, egura bat etxean gaten itzala, eta enekila mundu aztertzen. Ez, ni bazanle bakarrik juten izan musikakin, pasatzea, porque ber nun bizioi, eta ondo entzian, eta nahiz arrependitzen horratik akaterri horri karinua. Eta nire parte da, oza, ni usurbilarra sentitzen naiz. Eta, baina, nion, ez, baina banekin nire honeako zala, eta behik baizeu da, ezan behikiko aserre bat, zan egorakiko aserre bat. Eta zemoz, bide berri horretan zautzen? Ziran, enekan gogoa ezertako. Osa, nik enun nahi eskola juna, eskola bazikin jagora, Orduan, gedaten noten itzan, kamomila ematezien, liburak irakurtzen, pixkanaka junitzen, iotzen klasea, eta orduan, hasieran enun nahi, nik guatzen ez egun hoi, usurbien hildo, urrengo unean ez nau, eta jakin, azkengo gaua ja, eta beste etxe baten, beste gela baten, ningun aldo momentu orda, nula sentitzen ere etxea, oso, sentimendu rarua, eta jendeakiko enitzen irikitzen. Usurbien ere ez, sana, eta azkenean zuzurritzen aizanean hoi, konfiantza ez dakazu, eta igual baten batek nekin ez momentu hortan, baina nien egon, eta momentu askotan gaur egun entzutet nitzaldik ematitutenean. Eske guzaiatze geha, baina beak ez du nahi, eta esatet, ja, eske igual ez du nahi, zauta hau biziu, eta ez da zure kulpa. Baina beak ezin du ebitau, eta horratikan berdu bere denboa irekitzeko. Eta emate baiozu, ez bazea juten guztiz, seguru naho, esateiet, jungoa da. Defentsa mekanismo bat bezala, ez minuta izan da, eta oan pixapa bestu nahi du. Dade alde hartat emateko birano haino aldan iritsi, ofzea lanean bulnean atzetikan, juzaiten mesua diala gaur egun, bakila gizartea zerran bulnean, baina ez dala atzetik daun guzti, biodako mezuak esaten, orduan, ez dala ere gizartea jartzen pitzatzen, zebaz da irikitzen sinisaiatzen naiz, horren atzetikan da zerbait. Eta eta kostau zitzaiten, baina zientzan pertsonak ezautzen, ondo iteziatenak, eta azkenian junaiz badoratzen esperientziken, zazarautze bai, ez da izan kodurra roxa, ez hau ditute bai pertsonak dianak ondo portau, edo bai importantzi berdina mandiela kuadriakoa ez bazea ezintzea olako gauzak. Bai, Euskal Herria eta kuadria. Ez zina harritzen. Zan gauzat ez zila harritzen, baina zinitzen ez hau pertsonak ondo itezinak, eta denboakin eta esperientziaskokin kasit hoi badoratzen nahiago ditut, eskuakin, behatzakin kontautako lagunak, benetakoak, batekin, amagoste, o amase hogei, kezet, giro batzutan guztua zaula, baina benetako horiek eukitzea horreak alabadoria. Eta hodakoak aurkitu ditutenean, horien tan bolkau naiz, horietan apoiau naiz, eta horrek eman dit indarro izateko, oain hainez bizitzen laguntasuna, eta oain ja hainez experimentatzen, hoi. Eta iratizukor nola eman diozu buelta, orain nola zaude, zer egiten dezu? Egia esan oso ondo nago, azkenean ja ez da karga bat motxila hoi utzi nun, lanketa bat izan da, denboakin, lanketa pertsonal bat berda bai, laguntza psikologiko batzutan ondo tortzea eta biharrezkoa da
perfecto, jun, osasun mentala da, honik gauzik importantena da, baino, ilanketa pertsonat izan da, gaur egun ondo nagoela, eta ondo egoteatik, atatzen zaitela beste laguntzia. Eta horrikiko hasi nintzen nuen dela 4-5 urte proiektu batekin itzaldik ematen, rolling playing bideoak grabatu nitula nire testigantza saltzen, eta juna izela ikastetxe desberdineta itzaldik ematea, espezialki Axularren kolaboratzet, baina eukinun aukera usurbilea juteko. Berriro bueltatu zinen, zure ikastetxe hartara. Bai, lehen urtean izan zen, behar jarri zean ekin harremanetan, eta nik esan nien, noski ni joala laguntzea, aportatzea, eta orduan mazan errespetu guztiz, eta askatasuna guztiz, noski baiet, junitzen, odas izan zen, oso eraikitzaia, baina ikustez netzako, eta behintzako, netzako azkenean ni ja ondo nago gai honekin, baina azkenean netzako izan zen, itzalik ematea beste laguntzen ni joan, eba izan zen, netzako ere, zoze pertsonala ez, beste laguntzen ebaien nintzen, ume hori ebaien nintzen, azkenean eredu bat izaten, baina nire ume horrentzako ere zan, ja izteko, jazta. Era ziklo baten, sendatze bat bezala. Eta hor jasatea hau gertau da. Hau gertau da. Ja, no, azkenean jendeak aldulako jakin, baina azkenean zuk esatea donko pertsona, hau zan. Izan zan erekitzaia, azkenean, etorri zan pertsonak ezautzen ditugunak, umiak emozionauta, komobiuta, nire barrutik oso komobiuta neon, eta izan zan, zoragarria. Egia zan, nino izan imaginauko. Eta izan zen, nintzako ere pakia, ja pakian ekan herri horrekin, eta maitasuna debakat herri horri, baina ja prozesu horri eskolai ebai pakia, eta ja pakiakin, eta behin partetik bai erantzun oso gokia, azkenean orientatzaileak galdera entzian, momentunekin tratauzunak, entzian galdera, zuregatik alde guin zoze gehiago. Eta pentsatzen jarri nintzen, eta sanion, hartu adibidez eta eredu bezala berriro ez gertatzeko. Azkenean, nik enao base hortan, hau gertatzek gertau inda, badio izatia ez, berriro ez gertatzeko. Eta hortan segitzet, ikastekin talde itzalik ematen, eta guain dakatasmoa bai azteko gurasokin bai itzalik ematen, ikustetelako ere biharrezkoa, bai konsientziatzeko. Irati benetan, mila esker, zorionak zure buelta guzti horrengatik, ez? Zerbait erabat mingarria zena ere ikitzaia bihurtzagatik, nik uste zure testigantza ikaragarria dela, eta gure liburu eta neraben garraxiakin era bat doan filosofia bat dala. Así que eskerrik asko gurera etortzagatik, eta espero dugu zure hotxa leku askotan entzute irati. Eskerrik asko. Ni esker. Vitamina dosiak. Iratiren hitzen ondoren, vitamina dosi batzuk ekarriko ditugu. Telmo, lehengo vitamina dosia ziberbulinarekin zer ikusia duna? Gogo eta bat plazaratzea aldera, ez? Pentsa dezagun, nun dauden aukera gehiago ziber jazarpen bat ematekoa. 9-10 urteko nerabe baten gan usten badu horrelako gailu potente bat, ez? Zenak ez dakien, edo ezin duen, hobeto esan da, bere ekintzen epe ertain eta luzeko ondorioak aurra ikusi, edo zaria lehen etxiko duen arriskuen aurretik. Eta bere ekintzen ondorio legal, psikologiko, emozional eta moralak oinarrituta ez dituen nerabe batengan utzi ezkeo mugikorra, edo heldu batengan zenak baduen honeko, ez? Ikuspuntu guzti hori jorratuta, balore sendo batzuk eraikiak, autoestima eta identitatea behara baita ere, eta oso jakitun da horrelako jazarpenek eta ekintzek ze ondorio ekarritzazken maila desberdinetan, ez? Lege aldetik eta emozionalki eta bestelakoak. Eta era berean, hausnartu dezagun, nork kuidatuko dituen hobeto guzti horien ondorioak. Heldu batek, esan bezala nolaiteko sendotasuna duena, maila horietan, moralean, autoestiman baloretan, edo sumendi emozional baten nerabe batek, ez. Bigarren vitamina dosi bezala, iratiren hitzak entzunda, ze garrantzitsua dan, eta nik uste bulinean ere zer ikusia daukana, ez? Askotan asko kostatzen zaio gizakiari onartzea geizki egindet. Ze, hemen gizartean oso kulpatzaileak eta zigortzaileak eta zigorraren beldur daukagu, orduan, ez da hortik jun behar, eta bai esatea, ostras, heldu bezala ez naiz konturatu, ez det ikusi, eta erreparatzeko modu bat bada, ez? Momentuan erreparatu ezin izan dugunean,
ondoren esatea, ostras, ez nun ikusi barkatu zer egin dezaket. Eta berdina da ez, bullyingeko kasuetan integralki ikutzen bali badago, limagoaz betik errudun bila edo, ez da, bakoitza hartu zergatik, nundik, ez, egiten ari dan hori, eta hortik erantzunkizuna, goratu esaten genduna, erantzunkizuna da erantzuteko gaitasunak ematea, bai alde batetik eta bestetik. Orduan, ze politia gure egozentrismo hortatik anatera, eta konduratzea, ostras, geizki egin dut. Eta ez da ezer pasatzen hori onartzagatik kontrakoa, hori izan daike beste pertsona batentzako ibilbide berri bat irikitzea. Orduan, gehiago esan dezakegu, barkatu, geizki egin dut eta sentitzen dut. Bueno, hoxe izan da gure gaurko nerabeen garrasiko podcasta, urrengo batera arte. Altxa burua eta altxa osasuna. Aio. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta muntaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimen ekoizpena.